Esan ezu, musika tradizionala besterik ez dakik gula dantzatzen. Xebero oso personai politxa da, oso tipo xarmangarria, eta plazer bat izan da, berriz eragotxak jartzea Xeberoi. Eta hori da, lagun zahar bat kalian topatzen dezunean, 20 urte ikusi gabe, eta ilusio egiten dizula, estimatzen dezun norbait ikuste, ba, hoxe gertatu zen eri Xeberokin. Nik ere ezagutu nahi nuen hainoa, ara bestea. Gure herriaren historia konta daiteke leku askotatik, eta era askotara, baina zoritxarrez, azken boladan, fikzioan, ari da, nagusitzen ari da, errelato bakar, ia bakar bat, ofiziala, eta behar beharrezkoa da beste ikuspegi batzuk, beste errelato batzuk azaltzea, eta Ainhoak ematen du beste ikuspegi bat, nire sentsibilitatetik gertuago dagoena.